zubi bat eta izubi. Zenbat urte elkarri bizkarra eman da zubia hor egonagatik. Zenbat aldiz, ibai ertzetatik elkarri harritiraka, zubia gurutzatzearen beldua. Ibai muga eta zubia banaketa lerro. Zubi bat eta bi zuo. Ibai ertz batean gu eta bestean haiek. Errepide hutsaren espaloi honetan gu eta parekoan haiek. Zuek hor eta gu hemen. Zubi bat eta izubi. Bidasoa, Aturri eta Ebro, Bentaundi, Ermua eta Endarlatxa. Urrarrotuak ibaietan, uholdeek gaindituriko zubiak, esiek pasabidea itxitakoak. Santio zubia, Euskal Herrian, Mostarrekoa, Bosnia-Herzegovinan, Simon Bolivar zubia, Kolombia eta Venezuela artean, lurrak banatzeko, bideak ixteko, urkoak urruntzeko zubiak. Bi alde eta zubi bat, bi ertz eta zubi bat, bi lur eta zubi bat, azpian bi aldeak, bi ertzak, bi lurrak banatzen dituen ibaia Lubaki. Zuekan eta gu hemen, bi mundu lur berean, bi lur ur berean. Eta zergatik ez banak eta zubi zirenak lokarri zubi bihurtu? Naturak eta urak banatutakoa bat egin dezaten zubiek. Lurrak hurbildu, bideak erraztu, hizkuntzak harremanetan jarri. Garesko zubiak behiala egin zuen bezala, edo izpiritu zainduarenak Baionan, Ebro gainekoak Tuteran, Arrontegikoak edo Napar zubiak Tolosan. Bat ote gara zubiaren bi aldetara gaudena, ala bi. Gu bat eta zubi izan gaitezen, bat eta zubi.